El primer documento que hemos encontrado que vincula a la familia Gaztelu con el sistema de caza de palomeras de Chalar data de 1592. Se trata de una herencia de un Gaztelu a un Gaztelu y lo vivimos con muchísimo orgullo, ¿no? Poder tener esto y luchar porque esta tradición se mantenga. Mucho orgullo y muchísima responsabilidad también. Bueno, funtzionamentua haitz arraroa da, ez dakit enbudu bat izanen baliz bezala da, eta horrat apalazten die eta gero ekarrarazten dire sarea entzinera. Trapuen bidez eta oiuka eta horrela. Demora txikilian behar duzu aktuatu edo hor ez da deus eskritorik, ordena diferentia behar duzu improvisatu pila bat. Zeu aldi den, nola heldu den, zenbatainoko tamainokoa den, mila historio badire. Eta gainera bada beste gauz bat erne egon behar da. Ez dute abisatzen heldu gara, isixilik tortzen eta mekauen joan da, edo bate ikusi ebe baduzi. Usuak ere etorrire ez dire leheno bezala etortzen. Etorri nik uste orain ere leheno baina etortzen den, bakarrik etortzen dira, pasatzen dire izugarrizko alturan, edo joaten dire itsaso aldera. Eta sasoi guztiek diferentiak izaiten dire gainera. Urte batzutan igual inen du hotza handia, etorriko dire gehiago, edo gutigo, edo bate ez igual, edo beti aprendiz. Erraiten zuten gure aintzinoko zarrak, hemen gehiena dakienare aprendiz hilduk, eta gure aliriko betuk. Eta egia zuten, Kuriositatez etorri nintzen. Antolaketa hau ezagutzeko gogoz. Gauza honitz gustatu zaizkit, lotu naute, adibidez naturakin harremana, eta nik espero ez banuen ere, lotu nau ere harrapatzen edo usoa saretara bideratzeko lan horrek, hori nik probatu arte ez nuen irudikatzen ere, momentu batin sentitu lagunak ari diela bere eginal osoan, uso batekin, multzo batekin, eta nik ere horre dena eman beharreko edo sensazio hori, ez? Hemen beti izan du dire emakumeak naiz eta ezkaren igual taldeko kopuruaren baitan kopuru handiena, aspalditikan beti izan du da bat edo bertze parte hartu dugu, eta hemen bat gehiago bezala hartu dute, erran nahi. Balio du, taldeko lana segitzeko balio du, horreri begitzen zaio, ez? Badu gogua, badu ikasteko asmoa, ongi etorria. Nik uste dut orain ari garela bertze olako momentu bat bizitzen, egia da, usoan iragaitea aldatu da, zailagoa da saretan harrapatzea, zenbakiak hor daude. Aldi berean badire aukera edo erraistasun batzuk, adibidez orain txandak egiten ditugu. Jendeak ez du bere lanpostua utzi beharrik, aitzen alda goizean, hemen, eta arratsaldez joan lanera, edo alderantziz. Azkenean, 700 urte ditun gauza batek moldatu behar izan da etengabe momentuko erronkei, eta gaitasun hori badu. Guain ere, agertzen ari da erronka berriei erantzuteko gaitasuna. Adibidez, nork ezingo zen lotu hegaztien begiraleak edo eta usategitako jarduera elkarrekin nahi garela elkarlanean. Gu saretan harrapatzen ditugun txolomak, aztertzen dituzte, neurtu, eraztu nahi harri eta berriz askatu, ez? Hori 21. mendeko ekimen bat da, eta ikusten dugu usatitak badula gaitasuna erronka berriei buru egiteko, eta egin daitekela. Animatu nintzen kuadrilkoten bidez, bera txikitatik etortzen zen honat, eta ez dakit urteren batean hola pixko solastu eta ez dakit zet, eta horren bidez hasi nintzen pixko tortzen, eta hola. Goiti. Eta ez dakit badu akzio desente, eta daneko gauza espolita edo errateko modun. Ikustia nola da bilen animalia eta nola lortzen dugunin behintzat harrapatzea zelan egiten den. Baina, niztan hori, pazientzi izate hori, eta animalian zai egotia,
tarteka bai iten da luzia. Baina, bueno, gero ja egunan bukaeran, pues ja pasatzen da eta jazta. Jendiak kolgua badu, begarrikan segitu imartzaio, eta nik uste naturak ere ondoko urtean espentza kontu behar duela, emanen duela tarte bat bedere, pixko bat ez dakit. Eta optimistak izan behar dugu, esainokoan.